Bueno, alde batera beste bat dugu seguru poletorriko dara. Hiru zenbatutakon huertu zute, bai? Bat, bi, eta hiru. Zorionak zuri, oso, no. Zorionak zuri. Torren fuerte. Zorionak bost. Zorionak beti. Oso nahi guztia. Barato. Hola, Ez izan exageratua. Sorpresa daukazuretzako. Gelditu behar den, Kuadrilla ez zian egiten, Vigilatu. Banoa, Pisatzen du asko. Ataskatu zen atea. Pon! Baina bitiratzeko esan dizuet! A ber, orantxa aterako naiz, A ber, pon! Estako dio gure batera. Bat, eta hiru. Vale. Aitaren esango diogu. Bat, bi, eta hiru. Banoa. Atea bat asko. Txoene atasko. Hau doblatu behar dugu. Zer, handiak zarete paparean deno! Pobres. Bai. Banoa, Banoa. Zer, olatuko tautu. Wow. Zelako opari haundi. Zer haundi, hola. Badakitzen dago. Bai. Motorra. Baina, zoaz! Hemen barruan ez da motorrak abitzen, beste gauza bat da. Ez da abitzen. Egazkina eta Nola, pon, hemen barruan ez da egazkinak abitzen, beste gauza bat da. beste egazten da. Dena esan behar zaio. A ber, Kuadrilla, zer egiten da opariekin? Bat, bi, eta hiru. Bairekin eta beste dagoen barruan. Zer guai.
A ver, tú. Es tú. Vaya con tu, ¿eh? Con tu. A llamar. A llamar. A llamar. A llamar. A llamar. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. ¿Eh? Ay, balá. Escuche. Música. Un buen colegio. No la digo, ¿verdad? Música. Disfrutar. Disfrutar la mitad. Esa carajo. Tausenda. Hori zer da, jakin zer den, ja. Zer da, zer da, zer da, zer da,
angkat. Jadi, oso nekatuta laukat besoa. Tadi koso nekatuta laukat. Burua. Tak balik, oso nekatuta laukat asas kalah. Tadi idea laukat nekatuta. Balik kontra. Tadi ini laukat nekatuta. 1 jam, istirahat. Dia 1 jam, istirahat. Istirahat. Tadi ya. Ya. Bah. Nyam. Cristo Mosea. Ay, pose 5 nice. Kita pone ini compondo como tal. Su exa y una vez que pone debe ser la chica que viene que ser. Ahora que sea. Para que viene que ser. Para la chica tal.
Artista ahora que viene la una. Es que estoy fan. Sí. Artista. Pues yo no sé. Así, muy artista. Pon, mira. Artista, Pon artista. Vaya artista. Que mamá de pesca se usa. Y ahora que me digo. Pon. Artista. Wow. Es que ahora antes de que ahora cheque a tu Pon. Sí. Artista. Artista. Wow. Oye, ¿qué es este vale? Es igual Pa. Sí? Egazkan zugeio. Etxean. Baina ez aldegin, Ez utzi aldegin, Hor etxean, porque aurreko badago, ez dakit ez dugu. Ez egin alde! Unas vallas se está haciendo. Mira, baditu da
Bat! Ibakarri kontatu behar dut. Venga, eta! Bat! Bi! Eta hiru! Hori! Oso ondo bera! Txaro bero bat penalistak! Oso ondo! Bai, saludatu bera! Bai! Oso ondo! Hortik, txaloak, hortik! Oso ondo bera! Oso ondo! Bera! Laiko! Bera! Txalo bero bat, venga! Txalo bero bat! Ai! Zelako alergia bat! Eta nik kriston gozea dauk, eta irezi hauek... Mira, hoi, neko ora horrean jarri da. Ez dira jenetako atzuk. Zaka txarra. Hola, mi amor. Wow! Qué pelota, A ver, frogatu etuko dut. Zaurrete! Ez dakimik, A ver. Kaka txarra, hau ez da jaten ez da. Botako eta txera. Ziun zaudete. Eta beste bat apiragoa, zekortzen bada zer. Bertan, karo, zure egin ditu. Vale, venga. Kaka txarra. Ja, apiragoa zekortzen Hori, bada. kumbo! Així va, bai, posible estàs. Uau! Provas colet! Samuete! Tolaco! Ai, karaoke! Bai, la noche bat, gato joder.
Honeketan. Gertatu zaigu gauza bat inoiz ez eguna gertatu. Jaboiak fermentatzen dira. Eta konturatu nahi zartzen ireki dunean botu eta egunean. Garagardoak egiten dute zala. Gara bat izan zaina eta ez du egiten pompai. Hau ez ekuitzen gertatu? Ja ez dut hori izango. Hemendik aurrera izango dut, Gaztezko eskolaren egunean, jaboia garagardo bihurtzen dela. Benetan bat, eta eskerrik asko.